Asisko Urmeneta, arratsaldeon. Baita zu ere. Orain ere baduzu abentura berri bat eskutan, gizona, zu noiz egoten zara geldik? Ez zara geldik egoteko azu? Bueno, Axularrek erraten zuen. Dabilen harriari etzaiola goroldi hori lotzen. Eta hortan ari naiz. Baina harriaik ibiltzeko ere batzutan badakizu, laukia ere izaten da, borobia izan beharrean, eta batzutan zailtasunak egoten dira. Zailtasun horietaz erariko gara, herri honek izaten dituen zailtasunetaz edo garai batean izan zituenetaz, zain zuzen ere hori da, kontu zaharrekin zatoz, liburu berri batekin, baina kontu zaharretan oinarritutakoa, ze Amaiurko urte hurrenaren arira, lehengoan hemen izan genituen, Isabel Aleman alkatea, eta hainbat ekimen nola egin dituzten urtean zehar, eta horietako bat hain zuzen ere eskuartean duzun hori. Bai, hain zuzen. Kontu zarrak bai, baina gure oraina finkatu dutenak, edo horrangatik da pixkate ordukoaz kontatza da pixka gure burua ispilu aurrean ere ikustea, neurri batean. Amaiurri zuk olako esklamazio ikur bat jarri diozu, ez da? Amaiur, hori da, oiu egin behar dalako, garraxi egin behar dalako, ez? Ozen esan behar dalako, eta gero azpititula edo alaxe jarri diozu ere bai, ez da? Libera estate. Libera estate. Bai, libera estate, baten batek errana du libera state. Zalantzan egon naiz, baina nire arribeko ingelesaneko kaskarra denez esan dut, badazpadareala esango dut, eta... Bueno, zilegi bekin labur-labur bada ere esplikatzea libera estate hori nondik heldu den. Euskaldunon egituratze politiko horretan, gorteak baino lehenago eratu ziren infantzoien batzarrak, edo jende libreen batzarrak. Eta gehienetan Obanos herrian elkartzen omen ziren, hori baita aski bide gurutze, iparralde, hegoalde, ekialde, mendebalde... Estrategiko xamarra. Hoixe. Eta elkartzen ziren, jende libre horiek errateko bai monarkiari eta bai goi nobleziari, hemen herritarra gara eta guk dugu agintzen gure legeen arabera. Eta horren beren logotipoa, beren garaian egin zuten zaldun armatu bat, ezpatarekin hola xuta, eta inguruka latinez, gari hartako inglesez, dudari gabe, emana pro libertate patria gens libera estate. Ernai baitu, gauden jende libre aberriaren askatasunaren alde. Horatik, libera estate hori, nik uste euskaldunontzeko gauza polita dela, eta ekartzeko gogora ere bai, gure arbasoak kapable gai izan zirela, elkartzeko eta botereari errateko, boterea hemen dago. Bai, ze normalean urte hurren hau, ez da, 500 urte atzera eginda, nahiko ezkor ikusten dugu, zer galdu genuen, hor jartzen dugulako azpimarra, ez, argi dago, zer galdu genuen, baina irabazirik ere izan altzen, orain dela 500 urte antxe Amaiurko guda hartan eta aurreko eta osteko denboraldi haietan. Nik uste ez, nik uste galdu zela ikaragarria, ja ordurako izan zen nahi baldin bada azken askapen saiakera handia, berriz ere Nafarroa askatasunera itzultzeko, baina horrek ere erakusten diguna da, gure arbasoak ere zirela geldirik egon, eta ondoko mendeetan beti izan dela, instituzioetatik eta gorte europarretan, eta diplomatikoki bada ere, eta hola, saiakera bat bidegabekeri hura zuzendu nahian. Horrengatik hor gelditu zaigu, beti mendez mende, independentzia kendu baziguten ere, etzen sekulan onartua izan. Bai Nafarroako gortetan, bai parlamentuan, bai tabarretan, beti bada olako aldarrikapen bat, errateko, hau ez da zuzena izan, eta gaina ez du preskribitzen. Eta zuzen gabekeri ura, noizbait zuzendu beharko da. Hori bai utzi digutela.